Herritarrek jakitun izan behar dute. Beren ohiturek zuzenean eragiten diote klima aldaketari. Legazpiko udalak bertako herritarrek erantzukizuna partekatu dezaten egin duen ekimena eredugarria da. Klima aldaketaren aurka borrokatzeko udal ordenantza eta bertatik eratorritako programa dute esparrua ekintza horiek. Gainera, herritarrek Legazpiko tokiko agenda 21 parte hartzeko foroan egindako proposamenari erantzun diote. Bi ekimen abiarazi ditu Legazpik. Pisuzko arrazoiak izena du lehenak, eta herrian hondakinen produkzioa murriztea, plastikozko poltsen kontsumoa murriztea, tokiko merkataritza sustatzea eta erosketak egiteko automobila gutxiago erabiltzea du helburu. Hasieratik bertatik inplikatu dira herritarrak. Kantitate simboliko baten truke, erosketa orgatxo bana eta plastikozko 10 poltsa eman zaizkie. Pisuzko arrazoi kanpaina horren barruan zegoen mugikortasunaren historia, orduan kotxea etxean ustea oso importante iruditzen zait, eta herria txikia da eta oinez oso ondo ibili gintezke ez daukagu beharrik, hola prezisozkoa ez baldin bada. Eta gero poltsarena lehen hola ibiltzen ginen, poltsa plastikozkoik ez da behar erosketak egiteko, karroa aukeran badaukagu eta behaiek ere poltsak ere eman zituzten beraien garaian. Orduan iruditzen zait, daukagun herria daukagun bezala edukitzeko ez dagoela beharrik. Bigarren ekimena berriz, gutxikako merkataritzan produktu ekologikoak erosteari buruz sentikortze informatze eta identifikazio programa da. Ilindi elkarteak eta Legazpiko 13 dendak aktiboki hartu dute parte programan, eta berariaz beren negozioari moldatutako trebakuntza jaso dute. Funtsezkoa izan da proiektuan haien implikazioa, produktu berdea kontsumitzea preskribatzen baitute. Pues creo que es importante que nos involucremos por 3 factores. El primero podría ser el que nos hacemos prescriptores de una nueva manera de consumir al resto de la población. El segundo factor sería que en nuestros propios comercios podemos abrir un nuevo tipo de mercado que empieza a ser demandado ya por esos consumidores. Y el tercero, pues porque somos el paso intermedio entre el consumidor y el propio proveedor nuestro. Es la manera de hacerle llegar a ese proveedor las necesidades que el propio consumidor nos transmite. Bi ekimenak saritu dituzte 2010ko udalsarea 21 sarietan, klima aldaketari buruzko kategorian. Etorkizunari begira, hainbat konpromiso definitu ditu Legazpiko udalak, proiektu hauei oso helburu zehatz batez jarraitutasuna emango diotenak. Ingurumenarekiko pertsona kontzientziatuagoz eta arduratsuagoz osatutako gizartea eraikitzea.